zaie. Espero de gauztala izango pasako zaizuna, zera profesionaletan dugu zen. Así que, animo eta usipia bat. Animo gara zizan ondotako bala da. Hau pastekak. No. Garazi, zurekin gaude. Animo, Garazi, zurekin gaude, edan ondo ertengo ata, Galduko jaupa bat Garaziri? Venga. Bai, bita, bota pa. Pa, bota? Bota pa, cariño. Pa. Bota hundigoa, eskuakin. Pa. Hundigoa, bota, eskuakin. No, ya vale, pues.